Hasiko gara oxigenoa metal batekin lotura bat egiterakoan, nola formulatzen den eta nola izendatzen den azaltzen. Bideo hau luze samarra izango da eta hurrengo bideoetan oso erabilgarria izango zaizun informazioa emango dut. Izendatzeko modua oso berdintsua dalako. Adibide batekin hasiko gara. Demagun litioa dugula. Litioa baldin badatorkiogu elektroi batekin eta oxigenoarekin lotuten bada, litioak elektroi bat dauka eta oxigenoak bi behar ditu. Hortaz, beharko ditut bi litio oxigeno bakar batek behar dituen elektroiak lortzeko. Esan genezake, metalak hartzen duela bi hau eta oxigenoak hartzen duela metalak dakarren balentzia eta simplifikatu ditzakegula. Adi, balentziak ez dira elkar trukatzen. Behar bada, noizbait, esan du dizuete hori ez da horrela, matematikoki bai egin dezakegula, oxigenoaren balentzia hemen jarri eta metalaren balentzia hemen jarri eta simplifikatu. Horrek ez du esan nahi, balentziak elkar trukatu egiten direnik. Baizik eta litioak, kasu honetan elektroi bakarrak dakarrenez eta oxigenoak bi behar dituenez, beharko ditut bi litio oxigenoak behar dituen beharrak asetzeko. Bi litio eta oxigeno bat. Nola izendatzen da hau? Etortzen bagara modu tradizionalera edo izen klasikora. Lau balentzia baldin baditugu, hipo oso erabiliko dugu balentzia txikiarentzat, hurrengo balentziarentzat oso, hurrengorantzat iko eta handienarentzat per iko. Adibidez, kloraren kasuan bat, 3, 5 eta 7 balentzia dituenez, hipo oso, iko eta periko ukiko ditugu. 3 balentzia baldin badauz, txikiena hipo oso, hurrengoa oso, hurrengoa iko, 2 baldin badaude oso, iko, eta balentzia bakarra baldin badago iko izango da. Kasu honetan, balentzia bakarra dagoenez, bat, iko, atxizkia erabiliko dugu. Eta hau izango da, oxido litiko. Modu tradizionalean, oxido litiko. Stok nomenklatura erabiltzen badugu, jartzen dugu metala, parentesia artean jartzen dugu daukan balentzia bakarra badauka utzi dezakegu jarri barik, baina jarriko dugu kasu honetan, eta gero oxido izango zen, litio bat, oxido. Eta modu sistematikoan jartzen dugu metala eta gero oxidoari jartzen diogu aurrizki bat. Zenbat oxido dauden arabera jarriko dugu mono, oxido bakarra badago, di, 2 badaude, tri, 3 badaude, tetra, 4 badaude, penta, 5 badaude, hexa, 6 badaude, eta hepta, 7 badaude. Kasu honetan izango zen litio monoxido. Eta litioak eukiko zuen dilitio monoxido. Bi litio eta oxido bakarra dagoela. Erabiliko ditugu aurrizki hauek, bai oxidoarentzat, bai metalarentzat. Beste adibide bat egingo dugu. Berilioarekin. Berilioak bi elektroi daka eta oxigeno batekin lotzerakoan, oxigenoak ere bi elektroi behar dituenez, beharko dugu berilio bakarra oxigeno batek dituen beharrak asetzeko. 2 eta 2 jartzen badugu hemen bezala, simplifikatu egin dezakegu eta horrela idatzi dezakegu. Kasu honetan ere, litioa metal bat da eta balentzia bakarra dauka, izango zen oxido beriliko, jarriko dugu hemen, oxido beriliko, berilio bi oxido eta berilio monoxido. Buruan euki izendatzen dugunean, modu tradizionalean edo izen klasikoa jartzeko, 4 balentzia baldin badaude hipo oso, iko, per, iko, 3 badaude hipo oso, iko, 2 badaude oso, iko, eta bakarra baldin badau iko.
estok nomenklatura erabiltzen badugu, metala parentesi artean dakarren valentzia eta oxido. Eta sistematikoan erabiltzen ditugu mono, di, tri, tetra, penta, hexa eta hepta, esateko zenbat elementu hartzen duten parte gure formulan. Valentziaren arabera, badakigu oxigenoak bi elektroi behar dituela, kasu honetan litioak elektroi bakarra dakarrenez, bi litio behar ditut oxigenoak behar dituen elektroiak lortzeko, berilioak bi elektroi ditu, soberan oxigenoak bi ditu beharrean, berilioa eta oxigenoa lotzerakoan, berilio bakar batek oxigenoak behar dituen bi elektroiak ematen dizkit. Ulertuta? Guazen aurrera.